bat bi hiru, probatzen, bai? Hemen Joxemiel Barandieran, ata hundio zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastiko zinguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historia aurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izanion munduari. Mila 1916ko udan, Argarbiko trikuarriaren aurrean nengoela sator zulo bat topatu nuen. Ura astindu eta zer aurkituko eta giza masailezur bat. Orduan, hartzain apal bat ikusi nuen mendian zioala. Eta inguru hartan bizi ziren gentilei buruzko kondairarik ezagutzen ote zuen galdetu nion. Gelditu eta pentsatzen jarri zen. Ondoan eseri zitzaidan eta kontatzen hasi. Behin, gentilak mendian dantzan ari zirela, odei bat ikusi omen zuten. Etzen beste odeiak bezalakoa. Distira egiten zuen, eta oso bizkor hurbiltzen ari zen. Gentil jakintsuarengana jo zuten erantzun baten bila. Odeiari begiratu, eta honela esan zuen gentil jakintsuak. Jaio da Kismi, iritsi da gure arrazaren amaiera. Eta gentil guztiak korrikan hasi ziren, eta harri handi horren azpian sartu. Hain zuzen ere, ni eserita nengoen harriaren aldera zuzendu zuen hartzainak. Atza. Orduantxe ulertu nuen zeinen lotura estua duten Euskal Herriaren aurre historiak eta euskal mitologiak. Masailezorra aurkitu ondoren, inguruan zenbait indusketatan lanean ibili nintzen, eta aurkikuntza oso esanguratsuak egin nituen. Tartean, zenbait eraikuntza megalitiko ezberdindu nituen. Trikuarriak, Mairugaratzak, Menirrak edo Zutarriak. Euskal Herriaren alde izeneko aldizkarian argitaratu ziren nik egindako indusketa haiek. Garai hartan Telesforo Arantzadi antzeko indusketa batzuk egiten ari zen. Eta nirekin harremanetan jarri zen, elkarrekin lan egin genezan. Enrique Eguren ere gonbidatu zuen indusketetan parte hartzera. Horrela sortu zen historia aurrea ikertzeko Arantzadi Barandieran Eguren hirukotea edo taldea. Elkarrekin prospekzio, indusketa eta ikerketa ugari egin genuen. 20 urtetan aurkikuntza garrantzitsuak atera ziren haietatik, eta Europan barrena eman genuen haien berri. 1926an Espainiako Gerra Zibila piztu zen, eta orduan banandu egin behar izan genuen. Inoiz ez genuen berriro elkar ikusi. Oraindik gerra betean geundenez ezin nuen jarraitu ikerketa lanekin, baina ez hori bakarrik. Ordura arte egindako lana zalantzan jarri zen. Errepublikanoek gogor kritikatu ninduten printzipio erlijiosoak nituelako, eta falangistek berriz, zalantzan jarri zituzten nire ikerketa zientifikoak, euskaldun nintzelako eta nire herria maite nuelako.
Tamalez, bizi izan dudan garaian, apaiztasuna eta Euskal Herriarekiko maitasuna ez ziren begionez ikusten. Mundua zabala da, ez zait txokorema faltako nire lanekin jarraitu alizateko. Hitz horiek esan nituenean konturatu nintzen, iritsi zela hainbeste maite nuen lekutik beste leku batera joateko unea.